Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Aguakate, izena, botanikan, udare formako edo forma esferikoko, fruitu ezurdun eta berde, hori edo morea, oso zaporetsua dena. Sinonimo hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu aguakate hitzarentzat. Dena den, hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Luis Irizar sukaldariari egindako elkarrizketa batetik, atera dugu aguakate hitza testuinguruan ipintzeko adibidea. Bigarrenik, hemengo arrainen bat, adibidez, barbarin solomoak, frantseserara erabat garbituak, batere zurri gabe, limoi txantxa batzuekin garraztutako saltza batekin eta aguakate eta patatekin.